Gaur boxan gaude Nomad Estudioko bikotarekin, bereik dira Ligarmendia eta Carlos Pericas, bereik argazkilariak dira eta gaur egiten ari dira argazki sesio bat. Beraien proiektua da Europan zehar bidaiatzea karabana batekin, gaur eguraldi txarra egiten duenez barrun egin dugu, baina berez kanpon ikusi ezakezu nola dagoen karabana, eta karabana argazki estudio bat bihurtzen da. Beraien helburua da Europan zehar ibiltzea, hainbat herritan geldialdi bat eginez eta bertako biztanleri edo pertsonei argazki kateatzea. Era hortare bai egiten duena da bilketa bat hainbat herritan topatzen duen pertsonetaz eta baita ere era horta finantziatu egiten dira argazkia 5 euron truke egiteue eta eramaten duzu zure etxea argazki inprimatu bat gaur egun mobilekin eta hainbat dispositibokin galtzen ari gea tangibilitate hori eta ordan beraiek hori berreskuratu nahi duten. Beraiek hasi dira Bartzelonatikan abiatuta, Tolosan geldialdi bat egiteu ez, Ligarmendia Tolosarra da, bertako argazkilari bat, urte askotan Bartzelonan bizi izandakoa, eta Carlos da Palma de Mallorcakoa. Ordan beraiek erabaki due Europan zehar bidai bat egitea eta hainbat herri ikutuko due. Ez dago zehaztuta ibilbidea, baizik eta baita ere pentsatzen due bidai hori izan behar dela oso naturala eta irikiko hiela aldiro nun izango da urrengo geldialdia. Ordan egin due Tolosan geldialdi bat zen, baino egon dia. Altzon, egon dia Irunen, egon dia hainbat herritan, Azkoitin, egon dia hainbat herritan, ez zuenak espero, eta ate berriak irikitzen dira aldiro. Beraien helburua zen, beraien egunerokotasun hortatikan alde egitea, beraik argazkilari profesionalak dira, hontaz bizi dira, eta gaur egun arte lan egin due, bai asistente edo bai estudio garrantzitsuentzat, eta nahi due buelta bat eman. Orduan, era berean egiten due bidai hau eta beraien lana mantendu. Gaur oso pozik gaude, boxantz, bigarrengo deialdia da, lehendabiziko deialdia egin genuen duela 15 bat egun edo gehiago, eta hau da bigarrengo deialdia, jende desente gerturatzen ari da, eta erantzun ona jaso dugu alde hortatik. Gaur etorriko dia tarteka egun osoan zehar batzuk ja hitzartuta dutela beraien sesioa, eta beste batzuk espero dugu izatea naturalagoa, gerturatu, ikusi zer dan, proiektua esagutu, eta hortik aurrea pentsatzen dugu egongo dela zerrenda majo bat. Atzo Irunen egon zian, eta Irunen ere bain arrakastatxu izan zen, eta gaur pentsatzen dugu ja goizeko 12ak dira eta 30 pertsona inguru ja pasa dira, orduan hori zenbaki majoak dira, orduan ikusiko dugu egunean zehar ze resultatu daukeun, baina oso pozik gaude.